Kaixo guztioi, Kiroletik formatu berri honetara. Gaurkoan, Estadion Galera etorri gara, Irungo jokalari, futbol jokalari bati elkarrizketa egitera. Javi Garrido da bera, Realean, baita Lazion, Manchester City, Norwich City, AEK Larnakan izandakoa eta denboraldi honetan Real Unionera bueltatu dena. Ikusiko dugu, bere futbolaren berri izango dugu, bere bizitza nola joan den jakingo dugu ere, eta nola ez, Real Unionek bizitzen ari den egoeraz ere, berarekin hitz egingo dugu. Orduan, goazen aurrera. Esan bezala, hor kanpoan esan bezala Javi Garridoekin gaude. Eskerrik asko Javi jasotzeagatik. Zergatik. Urte askoren ondoren, kanpoan egon ondoren, berriro etxera buelta. Orain dela asko kanpoan izan naiz, eta iaz ja hemen hasi nintzen entrenatzen, gero lesio bat eduki nun, eta ja nire buruan zegoen hemen fitxatzea, hola egin nun, denboraldi aurrenetik, eta kontent. Dunboan hasi zinen zu jokatzen, ez? Lagunekin, nik Dunboakoa naiz berez, Irundarra, eta lagunekin hasi nintzen oso gaztetikan futbolean jolasten. Eta, 5-6 urterekin hasi nintzen ja taldearekin, eta 10 bat urterekin ja Realera jo nintzen, proba batzuk egin nituen, baina hasieratik Dunboan hasi nintzen, eta oroitzapen oso onak ditut. Lehen taldean, Realeko lehen taldean 3 urte egon zinen, bigarren taldean uste dut ere 2 urte egon zinela, baina imaginatzen dut Realean urte asko igaro dituzula, infantiletan, juvenil mailan. Arrobetikan. Realen sartu nintzen 10-11 urterekin, eta urtero hasi nintzen jolasten, eta pertsonalki ez bakarrik futbol aretoan, baita ere pertsonalki hasi nintzen Realen, eta beti nire bihotzean edukiko bai Dunboa eta Reala noski. 2003an saltoa emate duzu, lehenengo taldearekin estrenatzen zara. Sanseekin nebilanen hasi zeaten deitzen gora juteko, entrenamendu batzuk egiteko, eta 2004 uste eta hasi nintzen ja lehendabiziko jokalari bezala. Debutatu egin nuen 2003 Copa del Rey Oviedoren aurka, eta handik eta gero ja gelditu egin nintzen, 3 urte egondu nintzen lehendabiziko taldearekin, eta gero handik aurrera ja mugitu egin nintzen. Nola dire lehenengo entrenamendu horiek, lehenengo taldearekin, hemen Real Unioneko arrobiko askok ere, entrenatzen egongo dira zuekin, nola dire lehenengo entrenamendu horiek, imaginatzen dut oso bereziak izango diela, ez? Eta nabaritze duzu jokolaren ritmoaren aldetik biadura gehiago ematen diotela baloiai, mugimenduak ere azkarragoak izaten dira, esperientzia, momentu hartan darkoko base dit, Valerik Karpin, eta hauek... Zenpolitak. Nijat, eta, kriston taldeatze geneukan, Xabi Alonsorekin ere egon nintzen entrenatzen, eta, esperientzia bezala oso politia, eta pertsonalki, esperientzia jasotzeko ere balio izan zen. Eta, hori da entrenatzea ez ritmo hori hartzea, eta gero bakoitzak ere bere aldetikan jarri behar du mai hortan ibiltzeko ez. Eta behin, 3 urtez Realean egonda, gero Europatik barrena Manchester City, Lazio eta Norwich. Realekin bigarren mailara jaitsi egin ginen, eta posibilitate hori agertu egin zen, ez zaun nire buruan kanpoa ateratzeko, baina gauzak horrela etorritzean, eta pauso eman nun, ez? 3 urte pasan nituen Manchesterren, kriston oroitzapenak eta beste esperientzia oso politia izan zena, eta handik aurrera aldatu egin nintzen, Italiara jo nintzen, 2 urte egon nintzenen Roman, eta handik 2 urte pasata gero, sezio bat etorri zen, Norwichera juteko, eta beste 3 urte pasan nituenan, eta
Inglaterran ni berez oso gustora egon duitzen, hasi que ongi. Norwichen gol bat sartu zenun Manchester Uniteden aurka, ez? Ez, asistentzia bat izan. Asistentzia bat izan. Bueno, baina berez izan zen, ze gainera irabazi zenuten partidua. Batutx. Hori izan nire lehendabiziko urtean, eta kriston denboraldia egin genuen. Handikan sezio hortan, partidu batzuk jolasten banitxun, eta taldea lehendabiziko mailan Premier League egoten baldin bazan, bazegon klausula bat, hola fijo gelitu izan behar nintzala lehen, eta hala pasa zen. Ondoren Las Palmasen urtebete gutxi jokatuta, ezta? Ez, Las Palmasen 20 piko bat partidu jolastu nuen, urte bat egon nintzen, hasieran kostatu egin zen, lehendabiz ailegatu nintzen, baina berandu ailegatu nintzen Las Palmasen. Eta pixkat alde fisikoki hartu eta gero, pixkat baju nintzen, gero ritmo hartu egin taldearekin eta sartu nintzanean, lehendabiziko partidua debutatu egin nunean Las Palmasekin, 4-0 galdu egin genuen Getafen aurka, kanpon, eta Paco Herrera kanporatu egin zuten. Eta Kikesetin sartu egin zen, eta handik aurrera jolastu egin nuen, batzutan Dani Castellaноsekin tartekatzen genuen nola partidak, baina generalean oso denboraldi txukun egin genuen, eta handikan Txiprera jo nintzen. Eta Txipre, ze esperientzia? Hasieran jo nintzen, baina ez negon oso seguro. Gainean ere bikotea mentzagon, eta berari komentatu egin nion aukera hori izan litzakela, baina beratzen oso konten, ez? Azkenean jo nintzen, 2 urte egin nituen, sinatu egin nuen, baina urte bakarra egon ginenan, jolastu egin nuen, Imanol Lidiak ez egon entrenatzaile bezala, eta gero Ander Murillo, beste ezaguna baziren, eta hori guztiz ezberdina dana. Nik ezagutzen Europako futbola ezagututa, Txiprera jutia gauza oso ezberdina, baina azkenean konpetitu genuen Apoelen aurka, azkenean beraiek irabazi egin zuten liga, 2. postuan gelitu ginean, eta azkenean liga irabazteko borroka hortan, polita izan zen baita. Eta orain berriro hasierara, etxera buelta, eta nola da Europatik hainbeste jokatzea, eta berriro 2. B mailan, Erreala, Sanseren aurka jokatzea, nolako sentsazioa da hori? Ze, klaro, ibilizera, Ingalaterran ibilizera, Italian ibilizera, Txipren ibilizera, eta orain etxean berriro, zu jokatu duzun ere talde baten aurka. Las Palmasen aurkan ere Errealen aurka jolastu egin nuen, eta Laziorekin eta Norwichekin denboraldia baino aurretik jolastu egin nuen amistosoren bat ere Errealen aurka, zeke pixkat ohituta nago baino. Gauzak ezberdina dira, oain hementxe nago, maila ezberdin baten, baina azkenean korrika egin behar da leku guztietan, eta oain momentu ez eroso baten gare, azken egunetan gertatu indian gauzak, pixkat bestuario barrun guztion errudun izan geha, egoera honetan iritsi garelako, eta hau batea egin behar dugu. Oain hurrengo partidu oso garrantzitsua da guretzako, eta hortan gare, ez? Ea lehenbailen partidak irabazteko gaian, eta leku altuenetan igotzen gehan. Hori galdetu behar nizun, zein zen taldearen egoera, ze kontuan izan da orain promozio postuetan murgituta dago Real Unión, entrenatzaile berria, Alberto Iturralde, entrenamenduetan nabaritu duzue aldaketaren bat, gogo gehiagokin zailtzate, handik postu horietatik irteteko, nola dago taldea? Handikan goiza, berak bere era dauka entrenatzeko jokalerei bere ikuspuntua sartzeko, oain oso goiza bakarrik 2 edo 3 entrenamendu egin ditu berarekin, baina
azken finean gu jokalariak hau batea berdeuna. Osea, errazagoa da entrenatzaile bat botatzea, hogei jokalaria botatzea baino, ez? Hoi guztiok dakigu eta gure esku dago, oraindik 8 partidu gelditzen dira. Ez genuen pentsatzen, ez, denboraldi hasieran, ikusita zenolako jokalariak etorriean eta, klubaren aldetikan nola intentzioa Real Union postu altuenetan jartzea, baina, denboraldia hola junda eta esan dudan bezala, gure esku dago bateatzea, 8 partiduak gelditzen dira eta hurrengo igandeko partidua berez irabazteko, nik uste jendea oso sartuta dagoela, jakinez, 3 puntu etxean gelditu behar direlako. Denboraldian 17 berdinketa lortu dituzue, asko oso puntu onak izan dira, azkeneko adibidez Sardineron baita ere Mirandan lortu zenutena, baina puntu asko hor galdu dituzue, ez, berdinketetan. Ez da normala, azken finean, 17 empate horiek batzuk oso onak izan dira, talde onaren aurkako puntu empatatzea pasaden partidar Santanderen aurka han jolastea eta empatatzea ez da bat ere erraza, baina gero honea etorri dian beste talde batzuk a priori gure maila baino baxuagoak niretzako dianak, hemen garaipenak edo empatatzea lortu dute. Baina, hoi astu beharra daukagu, eta hurrengo partidoko 3 puntu oso garrantzitsuak izan duan bezala. Hurrengo norgeia dauka Durangoko kulturala eta 8 final. 8 final horietan 3 akabatu behar da. Bai. Esan dut ez, Real Unionen egoera honetan eukitzea ez gaude pozik. Batez ere jokalari eta ikusten badezu jokalari oso onak ditugu, baina talde bezala zer falta egin zaigu denboraldi zehar eta hori txukundu egin beharra daukagu. Eta azkeneko galdera baino, mezua. Irungo eta Real Unionen zaletuei mezu bat bidaltzea, 8 final hauetan gelditzen dena, ze mezu bidaliko zenioke? Nik esango nieke honea etortzea, segurazki beraien bultza oso garrantzitsu izango dela guretzako, batez ere hemen jolasten dugulako eta orain egoera hau ikusita entrenatzaile aldatu dutela eta gu ere gure partea, errun partea sentitze dugula, gu azken finean jokalaria eta zelaian geha jolasten duguna eta dana emango dugu egoera honetatik irtetzeko. Javi, mi esker 10 minututxo ateratzeagatik, zure denboratik, eta ea lortzen duzuen, ez, promozio postuetatik irtetzea, eta jende gehiago hurbiltzea eta hurrengo urteetan aurrera goibiltzea. Oso ondo, ni esker. Eskerrik asko.